azalduko dizuegu laborategiko segurtasunaren PNT-a. Lehenik eta behin, zer da laborategi bat? Espazio espezializatu bada, ikerketa zientifikoak, esperimentoak eta analiziak modu kontrolatu eta seguruan egiteko helburuarekin sortua. Hauek dira gure laborategian izan ditzakegun arriskuak. Adibidez, suteak ere gerta daiteke. Sugarra duten aparatuak, berokuntza sistemak, guntzen metxeroa erabiliz adibidez. Bestetik ditugu arrisku kimikoak. Agenteek, sustantziek eta hondakin kimikoek laborategian eragindako kalteak edo ondorioak gertatzeko probabilitatea. Laborategietan askotariko hondakin toxiko eta arriskutsuak sortzen dira. Ez badira behar bezala tratatzen edo ezabatzen, arriskutsuak izan daitezke pertsonentzat eta ingurumenarentzat. Adibidez, sustantzia korrosiboak daude. Orain azalduko dizuegu arrisku biologikoak. Lanean, bakterioek, birusek, onddoek eta parasitoek eragindako gaixotasun infekziosoa hartzeko aukera da. Mikroorganismoak, kultibo zelulorrak eta lagin biologikoak, esaterako odola, ehunak, asteriko urak eta abar. Manipulatzeak hainbat gaixotasun infekzio eragin ditzake. Gu geuk erabili ditugu plakak jartzeko kultiboak gure esperimentuetan. Kultiboak analizatzeko. Eta norbera babesteko ekipamenduak ezinbestekoak dira lan ingurunean langileen segurtasun eta babesa bermatzeko. Laborategian erabiltzen ditugun NB-ak nitrilosko eskularrua edo jaleskoak dira. Ede bata erabili behar ditugu. Eta azkenik babes betaurrekoak ere. PNT honen helburua laborategiko langileak informatzea eta arrisku posible guztiengatik babestea da, baita prebentzio lan bat egitea ere laborategi horretan hurrengo kalteak saihesteko. PNT honen aplikazio eremua errotaldera ekineko laborategia da. Somorrostro heziketa zentroan. Gure laborategian mantentze lanen eta funtzionamenduaren arduradunak kimika eta ingurumen osasuneko goi mailako irakasleak dira. Aurten adibidez, Sofia Joanes. Laborategiaren eremura sartu aurretik NB guztiak jarri behar ditugula. Derrigorrezkoak direnak batez ere bata eta nitrilosko eskularruak. NB-ak prest ditugunean laborategira joango gara. Lehenik eta behin material guztiak prestatu behar ditugu, esaterako prezipitatutako ontziak, buretak, erlemeier, erloju bairak eta abar. Urarekin eta saboiarekin desinfektatuko ditugu. Aurreko jardun bideekin gurutzatutako kutsadurak eta erreakzio kimikoak alda ditzaketen hautsa edo partikulak pilatzea saihesteko. Materialak arraskan desinfektatutako ditugu. Eta ondoren armairuko etiketarekin bat datorren lekuan jarriko ditugu. Estrakzio kanpaina bere etiketarekin ere egon behar da. Irudi honetan ikusten den bezala. Erreaktiboi dagokienez egiaztatuko ditugu guztiek daramatela dagokien etiketa eta piktograma eta behar bezala ordenatuta daudela. Eta azkenik jarraibideak irakurri eta aparatuaren funtzionamendua egiaztatu. pH metroa, konduktimetroa, barometroa, balantza eta horrelakoak. Horretarako prezipitatu helantzi batean sartuko ur destilatuarekin erabil daiteke. Kalibrazioa egiaztatzeko eta laginak neurtzean emaitza okerrak adierazten ez dituena. Prozedura hau, laborategira sartzen diren eta material erreaktibo edo aparatuen bat manipulatzen duten langile guztientzat zuzendu behar da. Hala nola kimika edo ingurumen osasuneko goi mailako irakasle ikasleentzat, batxilergoko eta DBH-ko ikasleentzat, ez Somorrostro prestakuntza zentroko garbitzaileentzat. Laborategiko arau orokorrak. Ezin da laborategian edan edo jan, inoiz ezpipatu ahoarekin, erabili askoz edo automatikoki zurgatzeko udareak edo pompak, erabili lan eta arrisku bakoitzarako norbera babesteko ekipamendu egokiak, NB-ak, eduki laborategia ordenatua objektu pertsonalarik gabe laborategiko mailetan, eta garbitu laborategiko maila egunero,
Garbitu eskuak urarekin eta xaboiarekin laborategiak egiten horretik eta produktu kimikoekin edo material biologikoekin kontaktua dagoen guztietan. Ez erabili laborategi kontziak edo oskailuak edariak edo elikagaiak gordetzeko eta ez jarri produktu kimikorik elikagai ontzietan. Lana amaitzen duzuenean eta laborategitik irten horretik egiaztatu ez duzuela makinarik edo instalaziorik martxan utzi. Eta azkenik, bildu eta garbitu berehala likidoen, produktu kimikoen edo lagin biologikoen isurketa guztiak, txikiak izan arren. Eskerrik asko zuen aditasunagatik. Espero dugu zuen gustokoa izatea. Agur.